Senpereko lakuan gaude. Asteburu honetan, milaka lagun etorriko dira Herri Urrats festara. Denetik izango da. Jolasak, zuzeneko musika, janaria. Animatu zuek ere? Ados, moztu. Ongi geratu da? Bai, primeran. Zoragarri. Ai, ama, Herri Urrats, haze oroitzapenak. Ze oroitzapen? Laku honetan eman nuen nire lehen biziko musua. Ze esaten ari zara? Bai, hortxe bertan, uraren ertzean. Nola gertatu zen? Kontatu. Kuadrillako lagun batzuk etorri ginen egun pasa. Berritxarrak taldearen kontzertua ikustera joan ginen. Berritxarrak, ze ona. Bai, kontzertuan konturatu nintzen pertsona bat begira nuela. Eta ni ere begira hasi nintzen. Bueno. Kontzertutik alde egin genuen. Lakuaren ertzean, eseri ginen, hortxe. Ordu erdi pasa genuen hizketan eta hor iritsi zen musua. Nork eman zion nori? Nik berari. Hori da, arrazoia, bikaino, Olaia. Olaia, utzi kamera, eta jarri hor. Zertarako? Neskato bat, laku bat, maitasun istorio bat, Herri Urrats filma, laster zinema areto honenetan. Peio, sekretu bat kontatu behar dizut. Sekula ezagutu dudan kazetaririk tontoen azara. Tira, itzali hori, lanean jarraitu behar dugu.